Bruja. Garela oso sektore importantea, baina aldi berean ere invisiblea, ez? Orduan, pues oso txokantea da batez ere, pues beharrezkoak garelako puntu askotan eta gero beste aldetikan ahaztuak gaude, ez? Eta ditugun baldintzak inorez ditugu aldarrikatzen, bueno, guk aldarrikatzen ari ditugu oraintze, baina oso txokantea da hain garrantzitsu izatea, ez? Gure gizarte honetan eta beste aldi berean, pues hain ahaztua egotea. Ba, bueno, ari gara aldarrikatzen eskuartze sozialerako, sektorerako konbenio bat nun egite diren ba, irizpide guztiak, enpresa guztientzako berdinak izatea, eta ba, adibidez, ba, gaueko turnoak ba, rekonozitzea, antiguedadea, soldatak pixkatigotzea, ze 1000 euro hor inguruan gaude, batzu gutxigo. Tenéis que pagar, si queréis calidad, tenéis que pagar, si queréis calidad, tenéis que pagar. Oso prekarioa, osea, gainera, ba, lan hauek direla ingarrantzitsuak, justu pandemia ortean, ba, oso gaizki, panorama oso txarra. Hau, egin behar dena da, ba, bisibilizatzea pixket. Beharrezkoa gara eta ingenieritza bezala eta beste hainbat lan bezala. Pixkat ikustea. 11 ordu lan egin eta 8 kobratu. Soldatarekin bat ez datazen unibertsitateko tituluak eskatzea. Gradua, masterra, plusik ez lanean, ez gauean lan egiteagatik, ez entzinatasunagatik. Garbi izan, hemen dago indarra. Antolatzen segitu behar dugu, zentro guztietan, enpresa guztietan, gero eta jende gehiagoren gana iristeko, kontzientzia pizteko. Borroka eredugarri honekin behar diren baldintzak sortzen ari gara, Nafarroako eskuartze sozialaren arloan hitzarmen duin bat lortzeko. Gauzuek!